Ongi etorri Protalent podcastera. Gaurko ataleko protagonista, gonbidatua, nazioartean aritzen da, herrialde bateko eta besteko bezeroekin hartu emanean, etengabe, egunerokoan. Andrea Navarro da bera, 25 urte ditu eta sakandarra da, Uharte Arakilekoa. Ongi etorri, Andrea. Eskerrik asko, Nerea. Tira, zuri eskatuko dizut, zure hitzekin kontatzea zein alorretan egiten duzun lan eta nolakoa den edo ze funtzio dauzkan, ez, zure lan horrek. Bai, ni, esan duzun bezala, Anpon, komertzial bezala salmentetan aritzen naiz, duela 2 urte terdi, 3 urte, eta bereziki Frantziako eta herrialde nordikoetako merkatuetan aritzen naiz. Orduan, ze funtzio ditugun, gure lana bereziki saltzea da, balbulak saltzea, pedidoak lortzea. Orduan, bezerokin harremanetan egoten ga, proiektuen jarraipena egiten dugu, merkatuan baita ze proiektu berri etorriko dien eta ez analizatzen dugu. Eta egunerokotasunin, ofertak prestatzen ditugu, bezeroekin esan duzun bezala egunero harremanetan gai, bidaia bat baldin badugu ere bai hoi prestatu. Eta zeintzuk dira, Anporen bezeroak, edo nolakoak dira bezero horiek? Jo, Anpoko bezeroak oso anitzak dira. Mundu guztian zehar balbulak ditugunez, bezeroak ere hola banatuta daude, mundu osoan zehar. Eta Anpoko bezeroak bereziki EPC edo ingenieritza enpresa handiak dira. EPC, Engineering, Procurement and Construction, hau da, hauek egite dutena da proiektuak diseinatzen dituzte, baita ere materiala erosten dute, hau da, gure balbulak erosten dituzte, eta proiektuak, montatzen dituzte. Ondoren datozen end userrak, energiaren sektoreko, partaide garrantzitsuenak, denak ezagutuko dituzuen, Aramco, Shell, BP, eta horrelakoak, erabiltzen dituzten proiektuetarako. Eta horiek dira gure bezeroak. Eta guk ideia bat egiteko edo hobeto ulertzeko nola izaten da, balbula baten salmenta prozesu hori? Luzea. Egia esan, hasieran Anpon hasi nintzenin, nei horrek asko harritu ziten, ze lehenengo oferta prestatze egunetik, pedidoa etorri ditiken arte, pasa daitezke hilabete asko batzutan. Orduan, guk normalin ja aurretik egin dugun lanagatik jakiten dugu gutxi gora bera EPC bakoitzak ze proiektu edukitzen dituen esku artin, eta gui eskaerak bialtze dizkigute. Guk eskaera hauek, interesgarriak diela iruditzen bazaizkigu, martxan jartzen ditugu internoki, eta oso anitzak izan daitezke. Balbula asko, gutxi, balbula oso handiak, material bat, beste, industria bat edo beste, kriogenika, ez, aktuatua, manuala, ikusten duzu, mota askotakoak. Eta behin prozesua aktibatzen dugula, lehenengo pausoa izaten da, ingenieritzako, diseinuko taldea, gukin asko aritzen da lanin. Beraiek, oferta prestatzea ez da izaten bakarrik, prezioa jarri eta bialtzea. Oferta komertzialei beti oferta teknikoak jarraitzen dio. Orduan, bai, diseinuko ekipoa sartzen da, o kostetakoa, o hainbat ekipok laguntza digute. Eta esaten nizuna, denbora asko pasa daiteke, adjudikazio prozesua iritsi arte, klarifikazio teknikoen fasea, komertziala. Orduan, pazientzia eduki behar da, eta epe mugak dira. Hoi da. Eta gure partetik, jarraipena hori bai egin beharko dugu. Ja aurreratu didazu pixka bate, baina nolakoa da, zuen harremana, Anpoko beste talde batzuekin, ez? Lan hori aurrera ateratzeko. Bai, hoi da, esaten nizun ofertetan bai, diseinu deitzen diogun ingenieritzako taldekoekin, o bai erosketekin, kostesekin, o beste hainbat, ekipo internokin asko aitzen ga, baina baita behin pedidoa ja etxe barrun eukita, baita produkzioakin, egunerokotasunin bai biltzen ga, hau nola dago, hau atzeratuta, bai, ez, o finantzakin, o orduan, ez gaude bate bakarrik. Eta bezeroek nola pertzibitzen dute Anpo? Nola ikusten zaituztete kanpotik? Jo, nik uste oso ongi. Guk gure buru definitzen dugu, ingenieritza maila altuko balbulak egite ditugula, eta nik uste halaxe dela, ze gure balbulak ez die, ez ga, masako produkzio baten oinarritzen, gure balbulak die oso personalizatuk, beti bezeroan behar eta moldatzen saiatzen ga, espezifikazio oso zorrotzak segitzen ditugu, eta beti, kalitatea eta iraunkortasuna nik uste dela, gure balbulen funtsezko ezaugarri bat, eta nik uste hoi behaik ikustea lortzen dugula. Komunikabideetan Anpo balbulen Ferraria, hori ere irakurri dut, ez dakit bat egiten duzu honekin? Bai, simil ona izan ditike. Guk azkenin de bai, ingenieritza eta berriz esate dizut kalitatea gutzat oso garrantzitsua da, eta orduan bai, simil ona izan ditike. Pasa den urtea, salmentetan errekorrekoa izan zen, aurten ere oker ez banago bide beretsutik zoazte, hau nola bizi duzue zuek? Bai, pasa den urtea izan zen borobila. Egia esan merkatuak gori-gorin zeon, eta orain de bai hola segitzen du, baina guk ekipoan beti ba, ditugu beste lankide batzuk denbora gehiago emate igutenak eta esate digute igual gaztegoak ganei o denbora gutxi emate igutenei, ba ez ohitzeko honta, ez? Gure merkatua dela ba asko fluktuatzen duela, hoi da. Orduan orain gaudela olatun pixkat goiko aldin, baina betire ba hazti, a ber zer datorren eta bai, proiektun jarraipena egiten eta bai, bueno, bai, oso urte ona izan zen. Urte ona izan zen, orain ere hala izaten ari da, eta pentsatzen dut horrek ere lagunduko duela talde giroan, ez? Zerbait positiboa da talde lanerako. Bai, egia esan gure taldeko giroa da bikaine. Osea, nik ez nun imaginatzen, hemen hasi nintzenin, esan ziaten, Elkarrizketan esan ziaten, giro ona dugu, baina ez nun hainbeste Zara bakarra, elkarrizketatu gehienek hori azpimarratu dute, bai. Bai, ba, oso ona. Bai lankideekin eta baita koordinatzaileekin bai. Laneko harremanak ze garrantzia dute zuretzat, laneko harremanek? Nik uste handia. Azkenin hemen astero, egunero, askotan gai lanekoekin, etxekoekin baino gehiago. Orduan hemen eroso sentitzi, gustora eoti, askotan eskuartien dituzun erronkei aurre egiteko bultzada de bai emate dizuna hoi da, inguruko jendik. Ta egitan beti jendi dago laguntzeko prest, o Eta sentsazioa daukazu harreman horiek zaindu egiten direla Anpon? Bai. Garrantzia ematen zaie. Zerk esango zenuke egiten duela berezi Anpo? Bueno, ba, lehen ez dut aipatu, baino kooperatiba dela noski garrantzitsua da nik uste, ba, barneko kultura pixkat eta ulertzeko, eta baita ere pixka bat aurrekoakin lotuta, esaten da, ba, pertsonetan oinarritutako proiektu bat dela, baina ez da bakarrik esaten dela, nik uste hala dela. Osea, hemen zerbait esateko baldin baukezu, jendeak entzute dizu, zure lana baloratzen da, eta nik uste hoi jendeak egiten duela berezi. Egunerokora jaitsita, nola da zure lan egun bat normalean? Ba, nik galdera hoi egin nun, elkarrizketa egin nunen pokoa hoixe galdetu nien, eta gaur konfirmatu dezaket, nei esan ziatena. Ez daude bi egun berdin. Ez daude bi egun berdin. Oso oso dinamikoa da, ez da bate monotonoa, beti dituzu erronka berrik, gauz berrik, o ezustekoak, bai bezeron aldetik, o bai, ba, hemengo egunerokotasunan pasten dienak, baina bueno, badaude patron batzuk igual, ba, bai egunero errepikatzen dienak, o astero, ez, ba, nik adibidez egune hasten dut normalin ofizina jatzen naiz eta korreoa bitzen dut, ikusteko aber, ba, zerbait oso urgentea da nola erantzun beharrekoa, eta pixkat saiatzen naiz planifikatzen egune, bidaian bat baldin badaukete bai, ba, hoi prestatzen, o eguneroko bileran bat baldin badaukete bai, hoi prestatzen, eta esate dizut, beti sortzen da gauzen bat, trastokatzen duna gero egune. Bueno, pixka bat aurreratu diguzu, baina zer esango zenuke dela zure lanaren onena edo zer da gehien gustatzen zaizuna zure lanetik, eta bestea ere bai gutxien. Bale, ba honetik hasiko naiz. Nik uste hobena dela, gustatzen zait ez dela bate monotonoa, beti dituzu erronka berrik. Motivazioa bilatzeko errixa da. Baita ere, erantzunkizuna, eman izana oso eskertzekoa diot. Nik azkenean esan duzun bezala 25 urte ditut, eta beste edozein tokitan aukera hori ez duzu eukitzen. Orduan hoi de bai ona dela esango nuke. Eta gero, bueno, gure lana justo komertzialena baita nahiko eskertua da. Esan nahi dut, egoten baldin baza 5 o 6 hilabete o egon behar dienak proiektu baten atzetik, ofertakin, klarifikazioekin, eta gero azkenean ba, pedidon bat jasotzea lortzen baduzu, ba, pertsonalki ere satisfakzioa lortzea, erresa da. Eta gutxien ze gustatzen zaiten, ba, ona den modun, erantzukizuna edukitzea ere bai txarra izan ditike. Eta baita nola proiektu handik eta, eskuartien emate ditugun, ba, batzutan presioa o epe eta, hurbildu beharra, ba, hoi igual izan daiteke zailena, o gutxien gustatzen zaitena. Ba, presioa Baina, bueno. kudeatzen ikasi duzula pentsatzen dut. Ez dakit, zure burua zerbait ikasi duzun, zure buruaren inguruan zerbait ikasi duzun denbora honetan. Bai, zalantzarik gabe nik uste konfiantza irabazi dutela nere burungan. Ta hanpo lagundu dit, baino noski nere egunerokotasunean eta baita hemendik kanpo, ba, asko lagundu dit. Nik uste ez naizela hain lotxatia, o, bai, nere burun konfiantza irabazi dutela. Eta galdetuko nizuke ere bai, ea gomendatuko zenioke zure lagun bati, zure ezagun bati, senideren bati, Anpon lan egitea. Zalantzarik gabe, zalantzarik gabe bai. Hemen, aukera asko emate dizkizute, hazitzeko, esaten nizun, responsabilidadea eskaintzen zaizu, jendea, giroa, benetan, bai. Ba, eskerrik asko, azken galdera honekin utziko dugu. Andrea Navarro, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Plazerra izan da. Bai. Ongi segi. Bai, aio.